Buenos días, soy José María Rieta y os voy a presentar el proyecto GEOIN 5.0 que hemos desarrollado seis centros de formación profesional. Don Bosco, EASO, AEG, La Salle de Rospe, Andramari y Iurreta. En este proyecto, ¿vale?, vamos a ver un poquito las personas que hemos estado trabajando, los objetivos que hemos intentado perseguir, las diferentes tecnologías que hemos ido utilizando, con los prototipos que hemos desarrollado y la aplicación informática que hemos implementado. El objetivo de este proyecto ha sido crear un dispositivo de geolocalización que pudiese llevar a una persona en situación de vulnerabilidad, como pueden ser menores, pueden ser mujeres en situación de violencia de género o pueden ser personas con cierta discapacidad. Los principales participantes en este proyecto, ¿vale?, hemos sido Iker Ortuondo, Esther, Jonathan, Andoni, José María Rita y Xavier Izquierdo. También han participado más personas en el proyecto, pero estas veces hemos sido las principales. En cuanto a lo que hemos buscado en este proyecto, ha sido primeramente analizar las necesidades que tienen estas personas en situación de vulnerabilidad, conocer la normativa que se debería de aplicar a una geolocalización de una persona. Seguido hemos implementado una electrónica y un sistema de telecomunicaciones para, evidentemente, mediante geolocalización, poder ubicar a esa persona en un mapa. Eso se ha llevado a un servidor de cloud y, recogiendo esos datos, se han implementado en una app que se puede visualizar en un smartphone. Arategiari dagokionez, aztertu ditugu, aztertu behar izan dugun lege nagusia izan da aldatu babesaren legea 2018koa, eta horrek etengabean eramaten du 2016ko Europako arautegira. Hor ikusi izan dugu gure lan honek bi kategoria bereziagatik eskatzen duela datu babesari buruzko eraginaren ebaluazio egitean. Izan ere, alde batetik, geolokalizagailu bat erabiltzen dugu, erabiliko dugu, eta beste alde batetik, erabiltzaile izango diren pertsonen ezaugarriak ere oso berezia dira. Orduan, bi arrazoi horiengatik behar beharrezkoa da, zertan hasi horretik, pertsonekin lanean hasi horretik, eraginaren ebaluazio egitea. Eta era berean, datu hauen arduradunaren figura zehaztea ere bai. Beste alde batetik, ikusi nahi izan dugu, ea gizartean lanean ari diren elkartek gailuren beharrik ikusten duten edo ez. Eta horretarako, bost elkarteetako pertsona ordezkariekin elkartu gara, alde batetik, egoera zaurgarrian dauden emakume eta aurra elkartatzen dituen elkarte bat, bestetik genero bortxa pairatzen duten emakume elkartatzen dituen beste elkarte bat, beste alde batetik osasun mentala duten pertsonen inguruan lanean diharduen elkarte bat, baita ere aditu, elkarrizketatu dugu pertsona bat, espetxean dauden pertsonen inguruan lan egiten duena, eta azkenik beste elkarte batekin, altzien gara duten pertsonen pertsonak hartatzen duten elkarte bateko ordezkari batekin elkartu gara. Guztiek bai ez dutu digute, nolait beratxe digute, horreko gailu baten beharra badagoela, eta grafiko honetan ikuste egitekean bezala, kuantitatibuki, baloratu izan ditugu galdera guztiek, balorazio oso positiua jaso dute, batzu beste baino dira, baina behar hori, nolait bai ez dutu digute. Hauek izan dira, taula honetan jasotzen dira, izan dira ondorio nagusiak, eta batetik hori, ikusten dute onura bezala, pertsonek mantendu ahal izango dituztela kasu batzuetan, aurretik zituzten autonomia mailak edo hartzekoak, beste alde batetik, lasaitasuna transmitituko diela pertsona hauei, eta bereziki, beraien hartaz arduratzen diren pertsonei, baita ere izan daiteke pertsonari buruzko informazioa jasotzeko baliagarri, baditu arrisku batzuk ere, eta kasu batzutan izango da pertsonak ez onartzea, horrelako gailu bat erabiltzea, edo kentzea, galtzea, edo ondatzea gailu hori bera. Baita ere, kezkatzen dituen beste alderdi bada, alderdi ekonomikoa.
pertsona batzuk ez dute baria bide nahikorik izango horrelako gailu bat eskuratzeko, lan horri ze irten bide eman dakioken. Ikusten dute betare arriskuren bat egon ditekela, ikustu alde batetik baliagarri izan daitekeen horretan bertan, pertsonaren autonomia ere eragotzia edo kaltetu izan daitekela eta betare bere intimitatea. Orduan horrekin hor lotuta proposamen batzuk ere egiten zizkiguten eta batetik da hori da, protokolo bat erabilpen protokolo bat osatzea, ikuspegi pedagogiko bat eta etiko bat edukiko duena, bueno, nolait bermatzea baita ere gailuak edukiko duela jarri portasun bat eta ziurtasun bat, eta gero, bueno, lege ikuspegiak eta dira bermatzeaz gain, ba, gailuak izan beharko lituzketen ezaugarri buruz hitz egin digute, eta horiek dira, bueno, kidek azalduko dituztenak horren bila joan baitira gailua horren laguratzerakoa. Bueno, dispositiboa diseinatzerako orduan hemen daude kontutan hartu ditugun parametroak. Zer hartu dugu kontutan gailua diseinatzeko? Bueno, balde batetik, ze parametro auki behar dituen dispositiboak. Ze kubertura auki behar dauen, tamaina aldetik jantzi handoan edo txikia izan behar du, koste aldetik ere ahalik eta merkeen izan behar du, hori alde batetik horrik izango lirateke dispositibo fizikoaren parametroa. Gero beste alde batetik ze teknologia ditugu posizionamendu hori neurtu ahal izateko. Eta gero, azkenik zeintzuk dira komunikazio bihartzeko ditugun alternatiba. Bale, eta input hauetatik batara ditugu ondorio batzuk, duda batzuk ere izan ditugu, baina azkenik diseinatu ditugu edo pentsatu dugu lau prototipo egitea. Plataformak bi erabili ditugu, Arduino eta Raspberry Pi Wireless, direla ba, marka batzuk. Eta gure alternatibak zentratuko dira. LoRaWAN sareak erabilita, LoRa gehi GPS erabilita eta zelular eta GPS erabilita. Ezterrik esan duan moduan, egin duguz hiru prototipo, batez ere, bueno, hiru teknologikin egin duguz prototipoak, zelular eta GNS, LoRa GNS eta LoRa GPS. Eta analizau duguna izan dira, transparentzio honetan agartzen dugu gure ondorioak kobertura eta prezizio aldetik. Direla, hasierako parametro horietatik garrantzitsuenetariko bi. Orduan, hemen ikusten dugu, egin ditugun frogen arabera, ba, zelularrek daukala barre eta kanpoan kobertura oso handia, LoRak daukala kobertura kalean adibidez Bilbon nahiko kobertura ona, baina Donostin oso txarra, eta barnean guk egin ditugun frogak izan dira gure antenak edo balizak, lau balizekin ipinita. Vale. Eta bestalde, prezisio aldetik, GNSS-ean, ozera, GPS erabiliz, barnean daukagu prezisio oso txarra, kanpoan oso ona, LoRak bestalde ematen diguna da, ba, barnean prezisio nahiko ona, edo oso ona, eta iria, ba, koberturaren arabera, ba, prezisio handiagoa edo txarragoa. Eta beste bi parametro garrantzitsuak zirenak dira autonomia eta tamainoa. Eta hori dago kontsumoaren menpe. Orduan ikertu dugu, prototipo bakoitzak daukan kontsumo elektrikoa. Eta ikusi dugu, ba, GNSS-ak kontsumetzen dituela 240 miliwatio, zelularrak 75, eta LoRak 25 miliwatio. Horrek esan nahi duena da, GPS-ak kontsumetzen duela 80, zelularrak, mobilo zelularrak 120, eta LoRak 110 inguru kontsuma. Beraz, tamainoa LoRak gabitzen badugu zuen, izango da oso txikia, baina ja sartzen badugu GNSS-a, ba, bateria ekin ibar dugunez handia, ba, tamaino izango da asko handia. Beraz, hasieran Esterrek esan dagoen moduan, aurki genituen parametroietan duda batzuk, hemen ekin ditugu dinez, eta baina gara purka-purka, ziurtatzen edo, kentzen horrek du da. Bale, orduan, esango genuke LoRa dala soluzioik onena autonomia, tamaino eta kostaren arabera, baina ez talde diko la kobertura eta prezisio txarra. Zelularra eta GPS-a esango genuke daukela prezisio eta kobertura oso ona, baina bestalde autonomia dala oso txarra. Eta LoRa erabiltzen badugu zelularra erabili beharrean, ba egiten duguna da kobertura apur bat txartu eta kostoa apurtxu bat hobetu. Orduan,
depende, ze erabili, non erabili nahi dugu, ba, erabiliko dugu aukera bat edo bestea. Adibidez, irian, ba, onkera biliko genuke edo lora, hiri badakigu hiri horren bat lora kobertura daukala, dagoela, edo beste bat erabiliko genuke zelular eta GNSS. Barne kaldean ikusten dugu lora dala aukera oso ona, eta kalean, ba, izan dugu nuke kanpoan edo zona rural batetan, adibidez zelular eta GPS ikusten dugu aukera ditu. En el departamento textil hemos creado mediante fabricación aditiva unas piezas que irían incorporadas dentro de un calzado y en esas piezas iría metido el dispositivo electrónico y pretendemos que en un proyecto de continuidad poder incorporar también una plantilla completa con la batería que el dispositivo electrónico pudiese necesitar. Para la implementación informática, ¿vale? Hemos creado una app que se puede instalar en cualquier smartphone que envía los datos a un servidor de Node.js y mediante React.js, mediante un lenguaje de programación, consigue recopilar los datos que están en cloud y visualizarlos en un mapa que nos daría la geolocalización de la persona. Eta pixkat, informazio guzti hau eta gero pixkat ideiak argi dutzeko, proiektuaren ba, pixkat sintetizatzeko ideiak, ba, ondori batzuk, bale? Aztertutakoa ikusita, beharrezkoa dela, ikusten da dispositibo hau, bale, indako elkarrizketen bidez, ikusi da, beharrezkoa dela, ba, daudela hor elkarte batzuk, nahi dutela ateatzea, eta pres daudenak, ba, probakila behitun, bale? Baino honetarako, ba, norik esan duen bezala, ba, protokolo bat jarri behar da martxan, legalki dena ondo itxita eukitzeko. Gero, telekomunikazio telektronikan arloan, azkenen ez da ikusi, hola, soluzio bat dena globalizatzen duenak, kasu guztik globalizatzen dituenak, ba, erabiltzailearen arabera aztertu beharko genuke pertsona dispositibo bat edo beste soluzio bat ematea. Eta elektronika azkenen biabilitatea ikusi dugu ba, posiblea dela dispositibo desberdinena beharko genuke ba, aztertu un dispositibo bakoitzen elektronika, zirkuitua alik eta txikien iteko bai tamainan eta bai kontsuman ere. Lortu beharko genuke, ba, kontsumo hori alik eta gehien txikitzea. Vale? Dispositibo hauek azkenen gero eta txikioak izan da, gero testilean, gero esan, Jose Marik esan duen plantilla horretan erresago sartuko genuke, vale? Hori da azkenen bi arloak errazionatzen duena. Eta amaitzeko, ba, geolokalizazioa ikusteko aplikazioa hori lortu da, hobetu daiteke, eta adaptatu daiteke inkluso ba, erabiltzailearen beharretara. Ba, ez bakarrik posizio ikustea, baizik eta beste abisuren bat ere ikustea beharrezkoa da. Orduan, hori izango lirateke, ba, pixkat ondorio horrokorrak. Eta mil esker, hau izan da dena, edozein galdera tekniko edo zein arlotako galderak erantzuteko presa gaude, edo zeinekin jarri zaitezkete kontaktuan. Mila esker.